Kastari beharko direla jakina baiet. Baina mundu hau aldatzen dela izugarri azkar. Izugarrizko astindua gertatzen ari da, batez ere idatzizkoen inguruan, ez da? Erratien inguruan, tekusatzen ere bai, baina batez ere prentzaren inguruan, bueno, desagertzen ari da lanpustu pila. Nik esango nuke orengo une hau bereziki zaila dela, ez, kasetarientzat. Izan ere, kasetaritza modu tradizionalean, ulertzen dugun bezala, azkenengo mi mendeetan eman den bezala, aldatzen ari dela, ez bakarrik aldatu, baizik eta ondatzen ari da. Eta horren aurrean, sortuko litzateken eredu nolabait sendorik ere ez da ikusten. Biziraupenerako eredu sendorik ez dugu somatzen. Teknologia berriek eta aldatu dute informazioaren ADN-a, baina kasetarien ADN-a oraindik ez da aldatu. Ez da aldatu, aldatzen ari da. Orduan, izugarrizko aldaketa ematen ari da. Eta aldaketa hori gauzatu bitartean, oraindik ere gauza asko gertatuko dira eta istripu asko gertatuko dira. Lanpostuak desagertzen ari dira. Eta gehiago desagertuko dira. Eta ez dira berri sortuko? Sortuko dira bestelakoak eta gutxiago. Etorkizuneko, ez etorkizuneko, oraingo kasetaria, multimedia kasetaria. Internet ez da etorkizuna, internet oraina da, eta ere gehiago nik esango nuke, inkluso iragandaren zati bat. Orduan, klabe horietan eman behar da, baina ni beldur naiz, informazioaren kalitatearekin. Nik uste dut aldaketa asko ematen ari direla, izugarrizko abiada azkarrean, eta informazioaren kalitatea nolabait ukituta gertatzen ari dela. Izan ere, uztartu behar ditu alde batetik kalitatea eta gero bestetik azkartasuna. Eta hori askotan ez da posible.